Bueno, hemen gaude berriro, ekitaldi, egia esan da, ekitaldi nahiko luzea gaurkoa, edukiz beteta, oso mamitsua, denetarik egon da, atzean ikusi ditugu Palestinako ikurrak, egon da ere aldarrikapena, eta bueno, horretik ez dira amabiak, baina amabitan berez, gunez berdinak irekita daude, hemen agian planos kanpo, baina esker eskuin ikusten ditugu hainbat gune umeentzat irekiak aizi aldirako, baina amabitan izango da benetazko zuziria aizilaldirako eta egitarauari dagokionez. Hemen eskola publikoan izango ditugu porrotz eta manimototx. Une hauetan, agian entzuten dituzue hemen atzetik txaloak kate bat egin dute, dantzatzeko, eta, bueno, gogoratuko dizuegu apur bat zein den gaurko egitaraua, gaixo hemen txistulari agur esaten. Esan dakoa, amabitan porrotz, marimototx, pupu eta lore ostirala iritzi da, denboraldi honetako ikuskizuna eskainiko dute. Eskolan ere 3:30 azken taupadak, antzerki musikala, eta 5:00 gutxitan Odei Magoa berria egunkariak sustatuta. Gero, egun osoan, hemen ikusten hemen orain ezin dituz ikusi, baina gure eskerren da eskuinean aipatu bezala ditugu pai jolas kooperatiboak, gero badaude ere baserritxokoak, kaikuk babestutakoak, eta berriako gunea ere badauz bi gune horiek nahiko elkarrekin daude. Umeak direnak, baina ja, ziurrenik nerabezaroaren bidean daudenentzat, 1:30 Foru Plazan izango ditugu Guazeneko kideak karaokean, eta Foru Plazan ere baditugu Makusi gunea, egizue Euskal Irrati Telebistako umeentzako plataforma digitalaren gunea, badauzkagu ere jokai euskal mitologiak, giza futbolina, atzo izan genituen giza futbolinak Arrankudiaga Zoion, ze izan zen peñista guna, gaur Foru Plazara mugitu dira, eta, badaukagu Gernika plazan ere, nahiko egitarau luzea, baina oso zehatza izango dena Baskari gunekoa. Orain agian sartzen da mikrotik batukadaren burrunba. Hemen eskolan bertan daukagu batukada, sekulako zarata egiten. Eta azkenik bolatokia daukagu ere, bolatokian gehien bat izango duzue puzgarrien gunean, naiz, eta hemen ere puzgarri batzuk egon, eta perkusio tailerra ere umeentzat, eta skate pista ere izango duzue gozatzeko. Eta esan bezala, jadanik jaiak estanda egin du, zarata eta jendetza daukagu, eta laster hasiko gara jai honen antolatzaileak bilatzen, gurekin hemen ezertzeko eta elkarrizketatzeko, lotu ditugu hitzordu batzuk, eta adibidez esango diogu Itsasori aurkezle lanak egin dituenari gurekin mailan ezertzeko, aipatu diegu ere, ikusi dezakezuenez umeak sartzen zaizkigu hemen plano erdian, gune artean gaude, eta badauzkagu leku batetik bestera mugitzen, eta orain hain zuzen daukagu batukada, ez dakigu batukada hemen egongo den, ez dugu uste hemen egongo denik goiz osoan, ziurrenik aterako da herritik, esan bezala hemen leku asko daude gozatzeko, eta leku libre gehiago beharrezkoa da hemen eskolako gunean disfrutatzeko. Eta, hor ikus dezakezue, batukadaren ingurua, esan bezala, aldarrikapenak ez dira falta ekitaldean, eta ez dira faltako egun osoan, hori ikus ditzakezue adibidez Palestinako ikurra, eta Ameriketako herri indigenen ikurra ere badaukagu, eta egun osoan zehar ziurrenik aldarrikapen gehiago ikusiko ditugu. Dena den, zaila izango da askorentzat, hemen ume mordoa biltzen ari da,
badauzkagu guneak hartuta, lehen dena zegoen oso ordenatuta, duela 5 minututan hasi da anabasa, gune guztiak ja desordenatuak daude. Egitarauan ez zegoen, baina badago ere, hemen gure aurrean daukagu iesgela bat, eta gurekik daukagu aurreratu bezala Itxaso. Kaixo Itxaso, zer moduz? Ondo. Bueno, gaur lan pisutxoa jarri dizute, ez? Izan dela gaurko zera, ekitaldia aurkeztea. Nekeza ez da. Ez da nekeza, ez, bueno, ondo. Baina mugitzea eta ibiltzea horre rotonda baten zain, txarragoa da, ez? Bueno, ja ateratzen duzula elkarlanaren kontua hemen Euskal Eskola Publikoaren jaian. 100 lagun baino gehiago bildu zarete voluntario lanetan. Zu gaur honetaz gain badaukazu beste turno badakat, ez dakit zen egin behar dudan, baina ordu bietan beste turno badaukat. Zu holan kamikaze moduan eskatzen dizuten, ez? Bai. Eta ze moduz ikusi duzu ekitaldia, egon da apurua denetarik? Gustatu zait, hanpak oso argi izan ditu gauzak, eta uste dut jendea unkitu ere egin dela, eta gero uste dut titular bat daukagula. Eta Begoña Pedrosak esan du, Urduñako herri eskolak sukalde bat izango duela, propioa. Así que nik uste dut hori dela titular. Bueno, eta ni horrekin oia. Hori bazen egiten, edo gaurko bomba, ez? Osa, hori da, ez. Nik uste dut hori dela gure titularra. Bale, orduan gero saietuko gara, ikusten dugu hemen atxean daukagu, Begoña Pedrosa, saietuko gara bera harrapatzen, eta harrapatzen duzuen. Zerbait gehiago kontatzen digun. Baina, hau, uste dut dela Bueno, zuentzat bai, guretzat bai. Suposatzen dut, postasuneko albiste, ez? Bai. Eta, bueno, gaurko egunean, zuk zer gora aipatuko zenuke, aipatu duzu ez, mezu ukigarria zabaldu duzuela, aipatu duzu ere albiste bomba bat daukagula ere, orduan ez dakite orain artekoa aintzatatuta eta laster izango duzuenaren artean, zer azpimarratuko zen? Hombre, ez dakit, ez naiz oso barruan egon, bale? Ez naiz oso barruan egon, hori azteko. Baina uste dut, gutxienean badaukagula himno bat. Hemengo irakasle eta gurasoek egin duten abestia galditu dela eskolarako, eta oso plika dela, eta berak esaten duela guztia. Lurra, herria, eskola, errotu. Eta nik uste dut hor daula, elkarlana, hori dela guztia, eta nik hori azpimarratuko nuke. Oso handi zazu, mila esker gurekin egoteagatik, orain, pasako digu lekukoa enatxe, hau pa enatxe. Ondo segi. Mila esker itxaso. Hau pa enatxe, bueno, enatxe agian inorke ez badu ezagutzen, eskolako zuzendaria ez da. Bai. Eta itxaso izan dugu hemen duela, bueno, 2 segundo ikusi duzu egin dugula aldaketa, eta berak aipatu dugu, nahiko albiste bomba bota digula zainburuak. Bai. Zenolako, bueno, ikusten du zure aurpegia orain, zenolako sentsazioarekin gero. Bai, bueno, nire aurpegia hori izan da, harridura aurpegia, badaramagulako urte batzuk sukaldea eskatzen, eta egia da, hainbat momentutan baiezkoa jaso dugula, eta, bueno, orain hori bota du sailburuak, eta pentsatzen dut horrela publikoki esan duenean, benetan horrela izango dela. Bermeak daudela, Bai. Hemen Urduñan badago hildo bat olan elikadura burujabetza bereziki lantzen duena, oso biziki, emaitza askorekin, ze suposatuko du zuentzat sukalde bat izatea eskola? Suposatuko duena da, orain arte ematen ari garen zerbitzua antzekoa izango da, gertatzen dena bertan sukaldea izateak errestuko digula lana. Orain egia da oso gertu egiten dela, metro eskasetara daukagulako nagusien egoitza eta bertako sukaldea, eta aldatuko duena da alde tekniko aldetik, egoitzakoa sukalde zentral bat delako, bueno, eta eraikin berean egote horrek albidietuko digu baita ere sarriago joan alizatea aurreta umeekin sukaldean bertan ikasi alizateko eta egiteko hainbat kalkulu eta esperimentu
egin izan ditugun bezala, baina orain zailago duguna. Eta, bueno, aipatu duzu eskola ez da sukaldea ez da bakarrik janaria, badago janarien atzean filosofia bat, eta balio batzuk. Aipatuko dizkizugu apur bat? Bai. Hemen Urduñan eskola baino arutzago doa filosofia hori. Bada herrian oso errotuta dagoen zerbait. Badaudelako hainbat eta hainbat ekoizle, lehenengo sektorea hemen badago saretuta eta elkarlanean, eta orduan bada aprobetxatzea guzti hori eskolan hurbiltzeko eskolara, hainbat aldiz hurbiltzen gana, haien gana, ekoizleen gana, haien gandik ikasteko zer den jaten dugun hori, ezta? Azkenean ezagutzen dituztelako umek haietariko asko. Eta joaten gara bizitatzera eta ikustera bertatik bertara zer den hori guztia. Eta gero eskola publikoaren balioak ere aldarrikatu dituzue hemen. Zuzendari moduan zer azpimarratuko zenuke, zer goraipatuko zenuke Euskal Eskola Publikoak egiten duen lanaren artean? Nik esango nuke azpimarragarriena dela aurra erdigunean jarrita, gainontzeko guztia edo helduok egin behar duguna horri begiratuta da, albidetu badaukagula hor giza sare bat eta baliabide materialak haien garapenean laguntzeko. Eta eskolatik zelan bizi izan duzue gaurko jaia, prestaketa, ardurak, ez dakit zenolako hemen eragile ezberdinak aritzen zarete jaia hau antolatzen edo aldarrikapen egun hau antolatzen, zuei zer dagokizu edo zer egokitu zaizue? Antolakuntzaletik, bada zerbait ilusio handiz jaso genuena, zeren gurasoen aldetik etorri zitzaigun eskaera. Guraso elkarteko kide batek esan zuen, zergatik ez dugu hau egingo gurean, duela pare bat urte bastidan egon zirenean. Eta orduan ona ekarri eta suposatu diguna da asko antolakuntzaren parte handiena eigek eta guraso elkarteak egiten du eta guri tokatzen zaigun maila horretan, ez? Barrutik ezagutzen dugulako etxea eta orduan anfitrioi gisa aritu gara hor, besterik ez. Oso ondo, orainik suposatzen dut anfitrioi gisa lan handia izango duzuela egun osoan. Zer egokituko zaizu hemendik, ez dakizein ordura arte? Egokituko zaigu orain, 11etako goxo bat, bertako produktuekin egina, lehen esan dugun bezala, ez da? Eskaintzea, eta herrian antolatuta dauden gune ezberdinetan deneri dago, programan ikusten den bezala. Musika, jolasak eta denetarik, eta tokatzen zaiguna da, alik eta harrera gozoena egitea etorri diren guzti horiei. Oso ondo. Sorte handia, lan horretanik, orain badaude zure lanaren esker, orduan eutxiko zaitugu ardurak betetzen. Mil esker. Eta Lourdes, eserik esan horrein? Oso ondo. Mil esker zuri, eta animo egun osoan. Agur. Eta orain Lourdes Imaz egongo da gurekin, ikusten ditugu hemen Euskal Eskola Publikoaren jaian tokiko komunitateko hainbat kideko, ikusten ditugu aretakoak. Gogoratu aretako mendeurrena ospatuko dela ekainaren 14an aretan bertan, orduan Euskal Eskola Publikoaren jaiak badu bere luzapena eskualdean, eta hor aretan izango dugu, eta gaurko egunari buruz hitz egiteko, zer moduz Lourdes? Ondo. Gustoraz, ikusten duzu bezala hemen kriston eguraldia, eguraldi ona, eta giro ona dago, orduan oso gustora bai, oso gustora. Aurreko bi gonbidatuek adierazi dute apur bat harridura, sailburuak egindako adierazpenekin, ez dakit zuek horren
jakin tuntzinen, edo ez? Ez. Albistearen sukalde lanak, ez? Ez, ia orain hobeto azaltzen dien, eta ez, baina ez, hortxe jakin dugu, orduan ez dakigu, ez. Oso, ondo, bueno, baina badakizue, gaurko egunak zen olako antolakuntza lan ekarri duen, ez? Bai, urte osoa daramagu. Urte osoa daramagu antolatzen, lekuko hartu zuten Urduñako hezkuntza komunitatea lekuko hartu zuen orain dela urte bete Ordizin. Eta, bueno, eta urte bete osoa egon gara, ordutikan. Urte osoan lanean, eta egia esan azken momentuan pixka bilduarekin eguraldearekin, baina orain ikusten duzu kiston giroa dagoela. Giro ederra dago, ondo pasatzeko, ze atzo gainera bera handia zegoen eta bera handia ere ez da ona, eta gaurkoa bintzat eguraldi zoragarria ederki pasatzeko, eta hemen eskolan kriston giroa, bai. Eta, bueno, suposatzen dut, giro honekin pozik zaudetela, egon gara azken egunotan, ez genekiela eure egingo zuenik, baina, bueno, nahiko giro freskoa. Bai, eta gainera uste dut hemen nahiko mikroklima dagoela baita, ez, Urduñan, ez? Bai, eta hori askotan gertatu zaigona, etorri eta egia esan eguraldi desberdina, eta bai, eguraldi ona, bai. Xirimiri pixkat egon dago izan, baina jazta, ja geratu da. Eta eguraldi ederra, kriston giroa, atzo ja jende bat iritsi zen, autokarabanetan, atzo ja jende asko zegoen, eta bueno, ikusten duzun bezala hemen, momentu honetan eskolako espazioan kriston giroa, bai. Egun lagun baino gehiago, mobilizatu dituzue auzolanean. Bai. Gehienak Urduñakoak, kanpokoak ere. Bai, Aiaraldea, bueno, bai, Urduña eta Aiaraldea batez ere, eta bueno, gero zerrendara bat bota genuen baita ere, eta bueno, jende gehiago ere bai, eta bai. Bai, 150 pertsona inguru, eta orduan, bueno, bagitza daude kokatuta batez ere beraien guneetan, gauza laguntzeko eta gauza kontu ateratzeko, bai. Errotu da aurtengo mesua, ze balio adierazten dituzue? Bueno, guretzat erroturekin esan nahi duguna da, eskola publikoa dela, Euskal Hezkuntza Sistemaren muina, fundamentua eta oinarria. Eta hori da batez ere aldarrikatu nahi izan duguna, eta gero herria lurra eskola, ze eskola ez da ente autonomo bat, eskola dago txertatuta bere herrian, bere lurrean txertatuta dagoen komunitate bat da, eta hori aldarrikatu nahi izan dugu. Azkenean eskola publikoa da, ikasle guztiei kalitatezko euskarazko irakaskuntza eskaintzen dien eskola, ez? Eta bueno, balorean ipinera izan dugu, eta erroturekin, hori, eskola publikoa dela, eskola sistemaren funtsa eta oinarria, bai. Eta zelan baloratzen duzu hemen Urduñen egindako lana, eginda bestia, eginda bideoklipa... Oso ondo, nik uste dut eskola txikia da, Urduñako eskola txikia da, lerro bakarreko eskola da, txikia da, baina egia esan oso gogoz hartu dute, eta nik uste dut oso pozik egon direla, eta beraintzat ere, gaur ikustea hainbeste jende hemen, eta hainbeste agintari, hainbeste konbidatu, hainbeste jende etortzea, babesa ematen, nik uste dut hori irudi potentea dela, osea, gustora, bai. Eta zuk ze goraipatuko zenuke gaurko egitarau potoloa prestatu duzu, egunean hitzetan banatuta, ze gomenduko zenuke zu pertsonalki? Bueno, gu beti egiten dugu pixkat adin guztietarako programa, ez orain batez ere eskolan, familia giroa, ontsa piritza eta porrotza hasiko da, osea, hau normalean izaten da jardura potentea, orduan hori. Plazan kontzertuak izango dira, herriko plaza ederra, zabala, kontzertuak egongo dira hor, eta gero batez ere, hemen Gernika plazan, janaria eta elikadurak aurten, izan du olako berezia izan da oso, ez? Bertako produktuekin egin dira gaurko janariko zera guztiak, ez? Eta bertako elikagaiei emanen nahi izan digu garrantzi berezia. Zergatikan Urduña badaukalako olako plan estrategiko agroekologiko bat, aspaldi danikan, eta negeren hori balorean ipini, ez? Orduan gaur, hemen jango da bertako haragia, bertako barazkiak, bertako ogia jango da, eta guretzat hori, eta horrek azkenean lotura dauka baita ere leloarekin, ez? Lurra, hori ez, azkenean eskola eta lurra lotuta daudelako, horrek ere garrantzi berezia da, bai. Eta urrengo jaia, mugituko duzu Ezkerraldera, ez da? Bai, guretzat Ezkerraldea da, ez? Ezkerraldea da, ikasle asko dauzkagun gune bat, ikastetxe publiko asko dauzkagun gune bat, eta Santurtzin egingo dugu, eta gaina Santurtzin ja zaretuta daude ikastetxe publikoak, eta hori interesgarria da guretzat, ez? Eta nahi dugu jaiaren bidez baita ere sare hori indartzea, ez? Sare hori aprobetxatzea jaia antolatzeko, gero baita ere sarea indartzea, ez? Osea, bai. Orduan horren urtean, aldaketa handia, Santurtzira, ja gune askoz desberdina, ez? Hau gune ja hiritarragoa, hiri gunea gehiago, baina, desberdina izango da jaia, baina, garraio publikoaz iristeko aukera, itxasotik gertu baita ere, itxas zertzean, eta,
Gune polita bai. Oso ondo, ez ditugu denbora gehiago lapurtuko, badakigu oso lanpetuta zaudela, mila esker gurekin eltzagatik, eta animo azken txampa honetan, ja, antolakuntza bukatuta orain jaia. Eskerrik asko! Zuei. Bueno, nahiko saio express egiten ari gara, izan ditugu hiru gonbidatu jarraian. Bageneukan ere lotuta beste gonbidatu batzuk, zirenak gehien bat hemen Urduñan plangintza agroekologikoa, elikadura burujabetza, hori guztia bideratzen duen jendea, baina egia esan da. Nahikotxo aipatu dugu gaia hemen, ziurrenik orain lanpetuta egongo dira, orduan gogoratuko dizuegu, 12etan berez ja hasi direla Pirintx eta Porrotx, Porrotx eta Mari Mototx, jadanik egitaraguaren muina martxan dagoela, eta orduan ez dugu gehiago luzatuko gaurko emanaldia, eta gonbidatzen dizuegu Urduñara etortzera, gitara luze honetara batzera, gozatzera musikaz, umeentzako ekintzetaz, baskariaz, nola ez, egongo diren kontzertuetaz. Eta Euskal Eskola Publikoa aldarrikatzeko mezuarekin bat egitera. Bitartean, saiatuko gara gaurko egunaren jarraipena egitea, badaukagu gure kide bat argazkiak egiten, bideoak egiten, ez bada gaur bihar goizean egongo da informazio hori guztia, irudi horiek guztiak egongo dira ikusgai aiaraldea.eusen. Momentuz, gero arte esango dizuegu, ze aiaraldea.eusen jarraipenak ez duetenik, eta ziurrenik azken iruditzu hauek emango dizkiegu Porrotx eta Mari Mototxiz, abiatu dute ikuskizuna, eta beti bezala aldarrikatzeko leku bat dagoenean eurak agertzen direnez, azken segundo hauek eure emango dizkiegu. Laster arte!